Zein da gure bizitzaren jatorria, zergatik gaude mundu honetan, zertarako gaude mundu honetan, ze esan nahi du gure bizitzak, zer dago heriotzaren ondoren, galdera sakon guzti horiek edozein kulturarako eta edozein garaitako gizakiak ere buruari egin izan zioten. Zenbait gauza, akaso arrazoiaren bidez, ezagutzera aileatu daitezke. Beste batzuk, akaso esan genezake, pertsonari nolako kaltera gelditzen altzaio bere barnean. Baina edozein kasutan, Jesusek bere burua argia bezala agertzen digu ebangelioan. Bera da, gure ilunpetan argia ekartzera datorkiguna. Eta argia horren batez ere, gu zer geran, nor geran, nondik gatozen, zertarako gaudenen eta norako bazen jakin bezagun. Jesusek argia horren digu. Ilunpetan, bidea ikusten zenean bezala, eta argia izutzen dugunarik garbi ikusten dugu bezala, Jesusek nahi du gure bizitzarako hori izan. Bere aregan, bere hitzaregan, bere maitasunaregan argi hori argi bezagun. Jakin bezagun mundu honetan zertarako gauden eta nondik gatozen eta norako bazen. Eta esan genezake, hortan pentsatzeko momenturik aproposaletako bat heriotza gertutik tokatzen zen denean da. Hain zuzen ere, heriotzak gogorazten digulako gure izaera ez gaudela mundu honetan betiko, baizik eta lehenero geratuko mundu utzi beharko dugula. Gaurkoan, milagros despeditzea tokatu zaigu. Hemen, bere parrokian, bere alde erregutzen ari gara. Jakoiko onari, Jesus gure arteari eskatuz argi eta bakeren etxean eraman bezala. Hortan, Jesusek definitu izan du zegoan argi eta bake den etxean. Milagros hemengo hau, pasarretara, nahiko lan eginda bizitza honetan, eta eskatzen diogu Jakobeko onari eman dezaiola lagun guzti horien atsedena. Sentiaraz dezaiola betieko zoriona. Euki dezala bere ondoan, jakinik gure egitako egiteko harremanan ez dela heriotzarekin bukatzen aldatu bezik. Hoxe da gure esperantzan eta hoxe da ere Jesusek erakutsi nahi diguna. Heriotza beti gogorra eta mingarria da separazioarenako, baina nahi du Jesusek garbi euki dezatela heriotzak ez duela azkenitzat, eta berak horren aurrean itxarote hori, indar hori, bizipoz hori transmititzen diguna. Eskatzen diogu gure zeroko hartzai onari, bere buruek Jesusek hartzai ona bezala agertzen dugu. Ezagutzen dituelako
zure semearekin. Bat egiten maitaituak, ere maitasun misterio horiak, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Hauna zuekin. Denen aldeita, gu guztiok betiko hilez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizi eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula.
Izan gogoan jauna, mundu guztian zebat dagoen zeuden izan. Eramazut maitasun osora Francisco Goita Santuarekin, Francisco Goizeanarekin, eta liz izan guztekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, iztiko itxaropenean duen diren ezekideak, bereziki Lagos. Eta hileko guztiak ere, ahar izazu zeur artegiaren herritan. Errunki zekizkigu arren gu guztio betiko bizia irintzezan, jainkoen Ana Maria Eugenia Mugatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean, horrez ezagun, Jesu Kristo zure zinearen ekartaz. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei, bakea uzten dizuet, nire bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, eman jozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizena, gizaldi eta gizaldietan, jauna bakea beti zuekin.
erabiltzea.